Abuztuaren erdialdera edo hasten dira Ezpeletako piperra biltzen, oraintxe da sasoina uzta biltzeaz gainera, hilaren azkenean izango den piperraren feria jendetsua antolatzen ere ari dira. Nerea Olaso, lanez gainezka dabiltza beraz Ezpeletan? Bai, hori da, ez dago besterik egunotan Ezpeletan, piperra da protagonista, horrek milaka turista eta milaka lagunera kartzen ditu Ezpeletara, bilketa nola egiten den gertutik ezagutzera. Gainera esan bezala, hilonen amaieran zita garrantzitsua dute bertan, hilonen azken asteburuan piperraren besta handia ospatuko baita bertan, eta 20.000 lagunetik gora espero dira. Guk turistek bezalaxe bilketa prozesua nola egiten den gertutik ezagutu nahi izan dugu, horretarako Igor Emeri gure lankidea bidali dugu bertara, bilketan izan da ezpentsa lanean jarri dugu, baina jaten ere ibili da. Piper gorriak, ezker eta eskuin. Ezpeletan gaude, abuztu erdialdean hasi zen uztak, oraindik jarraitzen baitu. Iate bat falta zaie gutxi gora bera. Eta gu bertara etorri gara, nola biltzen eta zaintzen dituzten ikusteko. Hau da, sasoilarien lana, zurea ere, ea ondo ditutuan, hori bizkarra ondo eki behar da, lan hau egiteko. Zenbat sasoilari dituzuzuk hemen? Gure etxean badira bost, 6 lagun sasoina egiten dutenak, aguztutik eta abendu arte. Bildu ditugun hauekin zer egingo dugu orain? Piper hauk freskoak dire eta bertugu ezari idortzen. Eta iten alko dugu bustanak endu, eta labean txartu idortzeko. Eta labetik ateratzean, izanen dira beltzak, hauskorrak, eta hauekin eginen dugu piper hautsa. Dominik Mazon sukaldariak jatetxea dauka Ainoan, eta noski, Ezpeletako piperra erabiltzen du bere platerretan. Ze platerretan ez dakit? Iten du againa, merlusaikin emaiteut biperra, iten du guai usuetan emaiteut biper gorri pixkat. Asuan biztan da hemengo plata da, Ezpeletako plata, me Ainoan egiten du. Desertetan biper pixkat, hola haua pixkat berotzen du eta emaiten du sensatzione on batzu hauan. Eta biperrak egiten duen bidea jarraitu dugu, onaino, merkaturaino. Badira hemen zazpi edo sortzi biperri gile saltzeutenak biperra urte uzian. Zeintzuk eroste dute gehiago? Etxekoek ala kanpotarrek? Ez, kanpotiak anitz ibilki da Ezpeletan, badu xantza Ezpeletan heldu da jendia urrundik eta nuna hitek heldu da biperren eosteat. Bai. Olako batera emango dut, etxean dastatzeko eta zuek berdin egin. Ezpeletara etorri eta piperra erosi.